Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Arratsalde on eta ongi etorri. Auster egunarekin, Garizumari hasiera ematen diogu dakigun bezala. Urteroko, ez izango ohitura denik, ez urteroko liturgiaren gurpilari ari gera buelta ematen. Gaur, Auster eguna, Paskorako prestatuaz. Beraz, ibilbidearen hasiera bat, hori da, ez da, Garizuma, hasiera berri bat, umek etorri dira, begiak itxita, eta, zer edo gizakia zer da argirik gabe, ez da, zer da, eta zenbat aldiz gizakiak astindu behar ditugun gure buruak, argitasunez betetzeko berriro. Hoxe da, vamos a dar inicio, pues, con esta celebración de la ceniza, vamos a dar comienzo a la Cuaresma. Y bueno, pues estas personas, estos niños y catequistas, padres que tenemos delante, de alguna manera quieren escenificar eso. ¿Qué es el ser humano? ¿Qué somos cuando vivimos cegaos? La Cuaresma viene a implantar una nueva luz en nuestra vida. Todo comienzo requiere una actitud nueva, ¿no? Todo comienzo, si no, no hay comienzo. Hay seguir. Uno se para y puede... ingo dugu isiltasun bat, ez da, momentu bat hortarako, jarrera berri bat, gure barruan sustatzeko. Eta hasierako kantuarekin, hasiera ematen diogu ospakizunari. Jainkoaren egalenpeak, zerpakeak, indar guztiak dituenaren, itzalean, jaunari diot nire geritza zure indar guztiak nago jaunaren eskuetan.
jaunaren egin dezagun otoiz. Lagun iezaiozu jauna, kristau herriari fededunoi, barau egun honekin benetan bihotz berritzeko bidea hasten. Gure garizumako aleginez eraberritu gaitezen. Concédenos, Señor, comenzar esta Cuaresma para que a través de nuestro esfuerzo carismal, nuestro esfuerzo espiritual, seamos fortalecidos con la ayuda de tu Espíritu. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Joel profetaren liburutik. Begira zer dioen jaun guzi zahaltzuak. Itzu zaitezte nigana bihotz bihotzez, barauez, negarrez eta zaminez. Urra itzatzue bihotzak, ez soinekoak. Itzu zaitezte jaunaren gana, zuen jangoikoaren gana. Bihotz bera eta errukitzua bai da. Azarretzen zaila, erruki handikoa. Eta bere zemaietaz damutzen dena. Nor daki ez ote den itzuliko eta damutuko. Eta ez ote digun utziko oraindik bedenkapena eta eskaintza. Eta jaunaren gure jainkoaren isur oparia. Jo ezazue turuta Zionen adierazi oiuka baraua dei egin batzarrera. Bildu herria, bedenkatu batzarra. Bildu zaharrak eta ekarri gaztetxoak eta bularreko aurrak. Atera bedi zenara eskongelatik, emaztea eskonuetik. Zarrera eta altare bitartean negar egin bezate apaizek jaunaren zerbitzariek eta esan. Barka, jauna, barka zure herriari. Ez utzi lotzatan zure ondarea. Ez dezatela menperatu gentilek. Ez dezatela esan arrotzek. Nun dute bada beren jangoikoa? Zor bekio jaunari bere lurraldea ganako errukia eta barka bezaio bere herriari. Jaunak esana? Erruki utza dugu jauna, errukia ta maitasuna. Erruki utza dugu jauna, errukia
San Paulo apostoluek Korintotarrei. Zenideok, gu Kristoren ordezko bezala ari gera, jaingoikoak gure ahoz hotzeingo balizue bezala. Kristoren izenean esaten dizuegu, adiskidetu zaitezte jaingoikoarekin. Pekaturik ezagutu ez zuen ura, jaingoikoak gugatik pekatu bihurtu zuen, guk arekin bat eginda, jaingoikoaren salbamena iritsi dezagun. Jaingoikoaren zerbitzari geran eskero, eskatzen dizuegu ez dezazuela alperrik haren grazia. Berak bai dio, garai egokian entzutzen dizut, eta salbamen egunean laguntzen. Begira beraz, oraintxe da garai egokia, orain salbamen eguna. Jaunak, esana? Jauna, zuti prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko. Jesucristo guri gintza, argi gure bihotza. Cristo guri gintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zure jauna. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, cuidad de no practicar vuestra justicia delante de los demás para ser vistos por ellos. De lo contrario, no tendréis recompensa de vuestro Padre Celestial. Por tanto, cuando hagas limosna, no vayas tocando la trompeta por delante, como hacen los hipócritas en las sinagogas y en las calles, con el fin de ser honrados por los demás. Os aseguro que ya han recibido su paga. Tú, en cambio, cuando hagas limosna, que no sepa tu mano izquierda lo que hace tu derecha. Así tu limosna quedará en secreto y tu Padre, que ve en lo secreto, te lo pagará. Cuando recéis, no seáis como los hipócritas, a quienes les gusta rezar de pie en las sinagogas y en las esquinas de las plazas, para que los vea la gente. Os aseguro que ya han recibido su paga. Tú, cuando vayas a rezar, entra en tu aposento, cierra la puerta y reza a tu Padre que está en lo escondido. Y tu Padre, que ve en lo escondido, te lo pagará. Cuando ayunéis, no andéis cabizbajos como los hipócritas que desfiguran su cara para hacer ver a la gente que ayunan. Os aseguro que ya han recibido su paga. Tú, en cambio, cuando ayunes, perfúmate la cabeza y lávate la cara, para que tu ayuno lo note no la gente, sino tu Padre que está en lo escondido. Y tu Padre, que ve en lo escondido, te recompensará. Jaunak esana. Eskerrak, zuri, jauna. Jauna.
Berriro austerre eguna iritsi zaigu eta berarekin, austerre egunarekin, garizumari hasiera ematen diogu, garizuma badakigu dela ibilbide bat, 40 egunekoa, eta Paskoruntz dijoana, Paskoa ospatzera. Bitartean, bihotz berritzearen deia egiten zaigu. Ededunei rutinatik zango dugu eta lozorrotik esnatzeko deia egiten zaigu. Gizakiok behar dugu hori, ez da, noiz behinka astinduak izateaz, astindu pixka bat, nolabait esateko, esan da, espabilatzeko eta gure bizitzari norabide ona emateko, ez da. Beraz, rutinatik atera eta lozorrotik esnatu eta betidanik izan da hori gizakion beharra. Beste gauz bada gizartean ez dela turuta jotzen, aurreneko irakurgaian entzun dugun bezala, turuta jotzen jendeari esateko aizue, aldatu beharra daukagu. Ez dugu hori egiten. Baina, hemen biltzen gera, garizuma biltzen gaitu, Elizaren deia biltzen gaitu, guri. Horrela, Joelen liburuan, aurreneko irakurgaian, horixe, orduan ere, horixe bera esate zitzaien, itzul zaitezte nigana bihotz-bihotzez. Urra itzazue bihotzak, beti bihotzara joko du. Bihotza, gizakiaren barrua, hortik sortzen baidia, esaten du Jesusek evangelioan, hortik sortzen baidia, gauzonak eta txarra. Beraz, itzul zaitezten igana, bihotzez, urrat itzazue bihotzak, barrua, ez da. Eta Pablo apostoluak ere, bigarren irakurgaian, esan digu, oso hitz ederrak, ez da, adiskidetu zaitezte jangoikoarekin. Adiskidetu, bat egin, jangoikoarekin. Jangoikoa ez dago azarre gurekin. Ez, bat egiteko deia egiten zaigu, ez da, berarekin bat egin. Eta horrela esan ez, Pablok, oraintxe da garai egokia, orain salbamen eguna, beratze. Hori da garizuma, orain hori, jangoikoaren orain hori, ez da, gure eguneroko bizitza. Era berean, Leon aita santuak, beti, aita santuak idazten dute, garizumarako eliz osoari dei bat eginez, ez da. Eta horrela, garizuma da elizak hangoikoaren misterioa gure bizitzaren erdigunean berriro jartzera gonbidatzen gaituen garaia. Hangoikoa erdian, ez da. Horrela, gure fedeak bere bultzada berreskura dezan, bere arnaz hori, ez da, berritasun hori. Eta bihotza sakabanatu ez dadin, galdu ez gaitezen, ez da. Hori da, Leon aita santuak esan diguna. Eta beraz elizak egiten digun deia, gure bihotz barruari, gure barruari egiten digun deia da, ez da. Gero, bakoitzari esango zaigu, errautza jartzean, ez da. Bihotz berri zaitez, barrutik. Eta sinistu berri ona, Jesusen hitzak dira. Garizuma, beraz, lehenik, bihotz berritzeko garaia da. Berritu, arnaz berritu. Gure egungo gizartean, gaur egungo kulturan, gizakiok horti hasi beharko genduke berrikuntza, hortik, barrutik, bakoitzak bere barrutik, gure bihotz barrutik, izan ere guk gera lehenik
aldatu behar dugunak. Hitz egiten dugunean gure gizartearen egoerari buruz, eta munduaren egoerari buruz, eta esaten ditugu, hau izan egin beharko genuke, beste hori. Eta dana beharrezkoa da, ez dugu esango, ez. Gauz asko dira benetan beharrezkoak gure munduan eraberrikuntza bat egiteko. Baina gizakiok ez bagera berritzen bakoitza barrutik alperrik gabiltza. Berriro ere lehen gora joko dugu, ez da? Ez baldin bagera berritzen. Bidea, beraz, gure gandik hasten da, ez da? Bakoitzaren gandik. Ederra da, beste aldetik, ez da? Guk mundua ezin dugu aldatu, baina, guk gure mailan, gure barrua, guk zerbait aldatzen bagera, berritzen bagera, hori gehiago, ez da? Beraz, Garizumaren deia, bihotz berritu zaitezte, Jesusena, ni uste dei horrek, erabat asmatzen duela, ez da? Gizakiari eta munduari begira, erabat asmatzen duela. Eta santuak esaten du horregatik. Garizumako ibilbidea aukera aproposa bihurtzen da, jaunaren abotsa entzun, eta Kristori jarraitzeko erabakia berritzeko. Guk erabaki hori hartuta daukagu. Dudari gabe. Berritzeko, arnaz berritzeko. Hori da Garizuma. Hemen daba berriro aurten ere gure aukera, esango nuke pozgarria. Poza ematen digu, hori, benetan gure begira da gure bihotz barruan jartzea eta gure alegin txiki hori egitea. Gure barrengo espiritua eta espiritu sakonera itzultzeko aukera. Hutxe da. Horrek on egingo digu gure buruari. Eta gure txikian on egingo diogu elkar bizitzari, dudari gabe. Egiazkoa eta benetazkoa den guztia esnatuz gure bizitzan. Evangelioak aipatzen ditu, urterokoak dira, limosna, otoitza eta baraua. Hau da, egite honak, esaten dio egite honak, egite honoiek laguntzen digute hain zuzen, bihotza eraberritzen, ez da? Limosna, otoitza eta baraua. Pues este miércoles de ceniza le doy importancia a lo que hay que dar, porque la liturgia lo hace así, a esa llamada que se hace al interior de cada ser humano, al corazón, para renovarse, ¿no? Así, al imponer la ceniza, pues eso se nos dice, ¿no? Renuévate y cree en el Evangelio. Eso va dirigido, es una buena orientación, ¿no? La llamada de la Cuaresma, que es la llamada de Jesús, y la llamada del miércoles, es una buena llamada a la humanidad, ¿no? A cada uno. Porque el cambio, lo que vaya a ser, comienza por cada uno, por cada uno. El mundo pues, necesita tantas cosas, es verdad, pero también tenemos la impresión de que si no cambiamos cada uno, volvemos a lo de siempre, ¿no? Por lo tanto, esa actitud del corazón, dejaros reconciliar por Dios, decía San Pablo, ¿no? Dejaros reconciliar por Dios. Es Él el que lo quiere, ¿no? Y nos invita a hacer ese camino de renovación, pues, que es todo este tiempo cuaresmal. Que así sea. Vamos a proceder a la bendición de la ceniza y a la imposición de la ceniza.
berriro hemen ditugu, ia argitzen geran, ezta? Jauna, zuk ez dezu pekatarien eriotza nahi, Zutik, mesedez, zutik. bihotz berritzea baizik. Entzun bihotzonez gure otoitzak. Eta bedenka ezazu, buruan ezarriko diguten errauts hau. Badakigu gauz gutxi gerala, baina zuk sortuak, gure almenak ez direla hondiak. Horregatik emaiguzu, jauna, garizumako ekintzen bidez, ekintze honen bidez, garizumako ibilbidea zure espirituaz egitea. Señor, tú quieres nuestra conversión de corazón para nuestro propio bien y de la humanidad. Bendice esta ceniza que vamos a poner sobre nuestras cabezas. Conocemos bien nuestra fragilidad, nuestra debilidad. Concédenos, pues, en este comienzo de la Cuaresma, tu espíritu, para que lo vivamos con verdadero espíritu de conversión. Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Amén.
zutik jarririk, egin diezaiogun, zuzendu diezazkiogun jainkoari gure eskariak. Eskaera bakoitzari erantzungo digu. Emaiguzu jauna zure Espiritu Santua. Eskerrak damaizkiogun jainko aitari. Garizuma azteko bidea zuzendu digulako. Eskadezeegun egun salbagarri hauetan, Espiritu Santuak eraginda garbi ditzala gure bihotzak eta maitasunean sendotu. Esanez, emaiguzu jauna zure Espiritu Santua. Para que la llamada a vivir la vida nueva de Dios llegue a todos. Emaiguzu jauna zure Espiritu Santua. Iguzu izan dezagula maitasuna, ez gauza handietan bakarrik, baita eguneroko gora behera txikietan ere. Emaiguzu jauna zure Espiritu Santua. Para que venga la paz sobre todos los lugares en donde hay guerras. Para que todos los pueblos del mundo puedan tener unos gobernantes que los conduzcan por caminos de justicia y de paz. Oremos. Emaiguzu jauna zure Espiritu Santua. Concédenos, Señor, tu Espíritu, aquel que nos ayuda en nuestro camino de conversión. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amén. Garizumari hasiera ematean, pari hau eskaintzen dizugu jauna eta otoitz egiten. Gure garizumako aleginek, maitasunezko ekintzek, lagundi ezagutela geure buruaren jabe izaten. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen. Zutik, mesedez. Jauna zuekin Eta zure Espirituarekin gora bihotzak jauna gandauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun aita beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure fededunak, bihotz eraberriturik, zuri esker, pozez doa zurtero, pazko misteriotara, otoitz gehiago eginez, eta elkar maiteago izanez. Bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jainkoaren seme-alaben grazia betera hel daitezen. Horregatik aingeru eta goiengeruekin,
Zure aintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zerugo yenetan. Osana, osana, osana zerugo yenetan. Osana, osana, osana zerugo yenetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartuta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Da sinismenaren misterioa, Ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza dugu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun, Angoikoaren herri osoarekin.
Era berean, izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Arri itzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virgina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honen gana, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta bere erakutsiari jarraituz bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunai barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Líbranos, Señor, de todos los males y concédenos la paz en nuestros días. Señor Jesucristo, que dijiste a los apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestra ceguera y fragilidad, sino la fe de tu Iglesia y la necesidad que tiene el mundo, y conforme a tu palabra, concédele al mundo la paz y a tu Iglesia la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con todos vosotros. Y con tu espíritu. Démonos fraternalmente la paz. Mandi esaiogun, bakea elkarri. Y este es Cristo Jesús, el que quita el pecado del mundo. Dichosos los llamados a participar de esta Eucaristía. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanar.
Ostiak bizi zera, gauta egunikati, maiteko zaitut beti, ios bihotzetik. Maiteko zaitut beti, bihotz bihotzetik. Gurutzitzatu zaitu infernuak eta munduak ukatu. Sagrarioa bakardadea horri ilunpea baztertu, baina gu Jesus zu maitatzea edo hiltzea nahi dugu, edo Egin dezagun otoitz. Ospatu dugun Eukaristi honek jauna austerregunean eragin diezagula zuk atsegin dezun eta guretzat osasungarri den garismako ibilbidea egitera. Alimentados con esta Eucaristía, te pedimos, Señor, que procuremos con nuestra vida diaria en esta Cuaresma siempre aquello que nos asegure la vida verdadera que está en ti. Jesucristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Bedenka zaitzatela jangoiko alguztilunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. eskerrak jainkoari. Gabon y Garo, podéis ir en paz y que paséis buena noche.
Belén ya está recogido ya. Dejo, José Mari, dejo el cargador, ¿verdad? Todo el cable y el cargador allí arriba, solo el móvil. ¿Esto qué? Yo no sé si esto está en vivo todavía, ¿no? Voy, ya vengo, ya va. ¿Tienes un pedo de San Blas? Ah, sí tienes aquí. No hay mucho goloso aquí. No, ¿verdad? ¿Qué tal, padre? Bien. Sí, ¿verdad?